Egun on dakigu guztioi, egun on Elena Ramirez, alkate Andrea, euskaltzainburu jauna, agintariak, euskaltzainak, senideak, jaun Andreok, agur eta ongi etorri guztiak. Euskaltzaindiaren idazkari ordea naizenez gero, Roberto González de Viñaspre-ren sarrera hitzaldiaren nondik norakoak azaltzera natorkizue. Elena Ramirez Trebiñuko konderriko alkate Andre Udalburuaren ongietorria eta Andres Urrutia euskaltzainburuaren agurra entzun aurretik, euskaltzaindiaren barne erregelek sarrera hitzaldiaz diotena irakurriko dizuet. Buenos días a todos y a todas, señora alcaldesa Elena Ramírez, Andrés Urrutia, presidente de la Academia, representantes institucionales, académicos y académicas, familiares, demás asistentes, bienvenidos a todos. Como vicesecretario de Euskaltzaindia les explicaré brevemente el contenido del acto de ingreso del académico de número Roberto González de Viñaspre. Antes de escuchar la bienvenida de la alcaldesa presidenta del Condado de Treviño y el saludo del presidente de la Real Academia de la Lengua Vasca Euskaltzaindia, les leeré lo que expresan nuestras reglas internas sobre el discurso de ingreso. Harrera batzarra ageriko bilkura berezia izango da. Hasteko idazkariak bilkura zertarako den aditzera emango du laburzki. Berehala, bi euskaltzain, aurkezleetariko bat eta sarrera hitzaldia azken egina duen euskaltzainkidea joango dira euskaltzain berriaren bila. Batzartokian sarrarazi eta mahairaino lagunduko diote eta han buruzagiak adierazi ezaionean bere hitzaldia irakurtzen hasiko da. Honen hurrengo erantzun behar duenak irakurriko du berea. Bukatu ondoren, denak zutik direlarik, euskaltzainburuak gaia euskaltzain aitortuko du. Eta berorrek hitza emango du euskaltzaindiaren xede eta helburuei eta euskaltzain izateri dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko dituela. Eta euskaltzainburuak agiria eta ezaugarria emanez, eskua ertsiko dio, anaitasunezko erakuspen hau beste euskaltzain guztiek ere egingo dute, barne erregelak 74.8 artikulua. Les comento brevemente el contenido del artículo 64.8 de nuestro reglamento interno. La sesión de ingreso será una junta pública especial en la cual dos académicos, uno de ellos proponente del nuevo miembro y el otro, él o la académica que haya leído el último discurso de ingreso, acompañarán al nuevo miembro de la Academia hasta el sitio donde se celebre la sesión plenaria y leerá el discurso de ingreso. Después, otro académico o académica leerá el discurso de respuesta y el aspirante realizará el juramento y el presidente de Euskaltzaindia le entregará el diploma y la enseña de la Academia. Antes de ceder la palabra a la señora alcaldesa, quiero informarles de que tanto el discurso de ingreso como su posterior respuesta se leerán en euskera, pero quien así lo desee podrán seguirlos en castellano y para ello les facilitaremos una copia de dichos discursos en castellano. Buenos días, bienvenidos, bienvenidas a este acto de nombramiento de Roberto González de Viñaspre como miembro de la Real Academia Vasca Euskaltzaindia. Tenemos el honor desde este ayuntamiento de que Roberto haya elegido nuestro municipio de Condado de Treviño para celebrar este acto de ingreso. Roberto vino a este municipio hace 30 años, nos hizo un gran favor a todos por su vinculación, la vinculación que ha tenido, los estudios que ha hecho sobre este municipio. Le agradecemos muchísimo la participación que ha tenido con todos nosotros a través de todo lo que él ha estudiado y ha escrito sobre este municipio para darnos a conocer. Nos enorgullece muchísimo a este ayuntamiento el poder teneros a todos aquí, el que se celebre aquí este acto en el que participamos un poquito todos, en el que damos a conocer este gran municipio que es el Condado de Treviño y es un honor para nosotros teneros a todos aquí. Muchas gracias por venir.
Mila esker zuri, muchas gracias a la alcaldesa de Treviño. Nire aldetik egunon guztioi, ongi etorriak, Arabako Foru Aldundiaren ordezkariak, ordezkaritza zabala ikusten dudalako hemen, eskartzekoa da, zuek gaur Euskaltzaindiarekin bat egitea. Nola ez, Treviñoko alkate anderea eta Treviñoko zinegotziak, eta baita ere eskualdeko ordezkariak, hor zaudetenok, Euskaltzainak, oso ohorezko urgazleak, Euskaltzaindiarekin lan egiten duzuenok, Robertoren etxekoak, hemen zaudete, eta, hemen gaude guztiok gaur, zueneko Robertori, gorazarre egiteko, eta zeruan ez, hemen zerurik telatua badugu, baina, behar bada gora ere jartzeko, eta nola ez, jaun Andre guztioi. Lehen esan dudan bezalaxe, egunon, mila esker, ongi etorriak. Eskerrak eman behar azteko, besteak beste, Treviñoko herriak, errestasun guztiak eman dizkigulako, gaur hemen lan egiteko. Ospakizunetara bakarrik ez gara etorri Euskaltzaindiaren aldetik Treviñora. Etorri baino Euskaltzaindia Euskal Herri osoan baita, eta azken baten, eta ez bakarrik Euskal Herritik kanpo ere bai, eta lan egiten dugulako, eta ospakizunetan, eta lan egin dugu. Eta lan egin dugu 2 orduz, horrek ez du esan nahi beti 2 orduz bakarrik lan egiten dugunik, Lan egin dugu, eta erabaki batzuk ere hartu izan ditugu, hizkuntzaren ikuspegitik, gerora guztiontzat onuragarri eta baliagarri izango direnak. Treviñon gaude. Eta egia esan behar baldin bada, ni lehenengoz nago Treviñon. Es la primera vez que estoy en Treviño y tengo que agradecer tanto la acogida y tengo que decir que desde el punto de vista de Euskaltzaindia y en nombre de la institución agradeceros esa acogida. Nik esango nuke atsegin osoz hemen gaudela, lan egiteko parada aukera ezin hobea izan dugula. Eta etorri gara ez bakarrik lan egitera, espada lehen esan dudan bezalaxe, Roberto González de Viñaspereren Euskaltzain oso horren izendazioa testimoniatzea, lekukotza ematea. Roberto aspalditik ari da gurekin, Roberto aspalditik ari da lanean Euskaltzaindian. Ez dakit gero berak esango duen ala ez, baina ja urtetxoak ezautzen dugula Euskaltzaindiaren lanetan, eta ez edozein lanetan. Roberto urteetan dago, eta Roberto hain zuzen ere buru belarri sartuta izan da, eta sartuta egon da, onomastika batzordean. Hala esaten diogu guk gure izenak, eta ez bakarrik pertsonenak, espadaleku izenak, barroratzen dituen arlo horri. Askorentzat, behar bada, arlo ez ezaguna. Beste askorentzat, arlo erabakigarria. Nik esango nuke gu guztiontzat Euskararen berreskuratze prozesu honetan azpimarratzekoa gutxienez. Izen horietatik, leku izen, pertsona izen horietatik, etorri datorrelako gure paisaia, gure inguruan ikusten duguna, Euskaraz ikustea eta Euskararen bidez ere ahoskatzea. Egundoko lana, lan fina, lan zehatza, eta zergaitik ez, eta hala esan dezagun, eta hala esaten dut nik erakundearen izenean lan delikatua. Lan delikatua askotan iritsi kontrajarriak daudelako, eta ez da oso erreza, Euskara moduko hizkuntza batentzat iritsi kontrajarri horien artean argia ikustea. Zaila baita, argi hori mendetan itzalita egon dena, berriro ere piztea eta bere osotasunean islatzea gizartearen aurrean. Besterik ez, hor dugu Roberto, eta nik uste gaur egingo dugun izendazio honekin urte luzetan izango dugu alde batetik onomastikan lan egiteko persona fina zehatza esan dudan bezalaxe, eta nola ez, Arabako
lurraldearen, Euskal Herriko Arabako lurraldearen ordezkaria. Terminar diciendo simplemente pues eso, que quiero agradecer a Roberto, que lleva muchos años con nosotros trabajando en un ámbito tan difícil como el de la onomástica. Los nombres de personas, los nombres de lugar, para mucha gente pueden ser detalles intrascendentes, sin embargo, para los que tenemos la preocupación de la recuperación de nuestra lengua y de la búsqueda de un paisaje lingüístico en el que nuestra lengua sea también protagonista, como lo ha sido a lo largo de la historia, es un trabajo francamente delicado. Yo creo que Roberto tiene muy buena mano para ese trabajo, esperamos mucho de él, ya lo ha demostrado, y esperamos todavía más. Ya sé que los de casa me dirán todavía más, yo les diré todavía más. Todavía más. Y nada más, ya sabéis que dentro de esta ceremonia que solemos hacer, Roberto no está entre nosotros ahora, tenemos que ir a buscarlo. Esto recuerda ciertos ritos de otras órdenes, y para ello horrexetik eskatuko diet alde batetik proposatzaile bati, hau da Patxi Uribarren Arabar Euskaltzain osoari, eta Miriam Urkiari, azkenean sartu den Euskaltzain osoari, joan daitezela Robertoren bila eta ekar desatela gugana. La parte masónica. Roberto González de Viñaspre jauna, zuk duzu hitza. Ondo entzuten da, bai. Trebiñu konderriko alkate Andrea, euskaltzainburu jauna, agintari agurgarriok, euskaltzainkideok, etxekook, lagun preziatuok, jaun-andreok, egun ondigula guztioi. Iazko otsailean, Iruñean euskaltzain osoen konfiantza jaso eta beren artean euskaltzainkide honetsi nindutenean, horrezekin batera hartu nuen sarrera hitzaldia idazteko mandatua. Une hartan, urruntxo begitantzen zitzaidan gaurko ekitaldia, baina Lazarraga Arabarrak 16. mendean idatzi zuen moduan, biharetziak urrean datoz. Izan ere, urruti nekusan eguna azkar galopan bezala aurreratu zait. Atseginez eta gogo honez natorkizue prestatu dizuedan mintzaldia eskaintzera. Ohore handia da zuen aurrean agertzea eta jakina beste horrenbesteko erantzukizuna ere bai. Gainera, erronka zorrotza jarri diot nire buruari. Nahi nuke aletuko ditudan kontuak interesekoak izatea zuetako gehienontzat, eta ahaldela inorentzat gogaikarri ez gertatzea. Horra hor asmo handi nahia. Gogo betegarri dut, sarrera hitzaldia, bihotz buruak agintzen didan lekuan irakurtzea. Non eta bizialdiaren erdia baino gehiago eman dudan lurrean, Trebiñarren aurrean eta euskaraz. Halaber, gogo betezkoa zait, 13. mendean eraikitako Donepetri Eliza Euskararen Akademiaren bilgune izatea gaurko ekitaldian. Mendetako arlandu hauek historiaren adierazgarri dira. Iragana zintzo uztartzen dute orainarekin. Hitzaldian saiatuko naiz erakusten horma hauek gaur baino lehen ere Trebiñarren euskarazko mintzoaren lekuko izan direla. Harik eta Juda ibaiak bustitzen duen arroan, 16. 18. mendetan barrena euskal hizkuntza galdu zen arte. Ez dut hitz egingo lurralde honetaz soilik
Trebiñu konderriaren gaurko adiera administratiboarekin, baizik eta ikuspegi historiko eta kultural zabalagoarekin. Donemiliagako Reja izeneko 11. mendeko dokumentuan aipatzen den Ribo de Ibita barruti osoa hartuz. Bestalde, ez dagoke sobera ohartaraztea, hitzaldiaren erdigune dudala euskal toponimia eta euskararen edapen muga historikoak. Ez diot oraingoan helduko hortaz gaztelaniari eta gaztelaniazko toponimiari. Espero dut, autu horretatik inortxok ez ateratzea egiazkoa esten ondoriorik. Ez dago horretan errealitate erromanikoaren ezestapenik bat ere. Gaztelaniak antzinako presentzia du lurralde honen sartaldean, eta hausaz elebitasun egoera luzea izan da Trebiñu konderriko beste zenbait ingurutan. Dena dela, euskara ere trebiñarren kultura ondarea da, berezko errealitate linguistikoa egiaztatuko dugunez. Gaiaren funtsari heldu aurretik berariaz hitz egin nahi dut Patxi Uribarren euskaltzainaz. Iazko otsailetik partekatzen dugu biok euskaltzaindiaren 18. aulkia, bai eroso partekatu ere aulki bera, bat ere estutasunik gabe. Jakizue, akademian hala zenbakitutako aulki fizikorik ez dagoela, eta soilik dela euskaltzain postua izendatzeko modua. Patxik, emeritu mailara igarotzean, euskaltzain osoarena atxiki du, baina tokia egin dit bere aulkian, adeitsu. Denbora gutxian nekez laburbilduko dut euskararen alde adorez egina duen eta burutzen jarraitzen duen lan oparoa. Bizitzako urte asko eskaini dizkio Patxik arimatik maite duen euskarari. 24 urteko gaztea zela, frankismoaren urtelatzetan, Bilboko Santutxuko gaueskolen sortzaietakoa izan zen, gero AEK izango zena. Eta 15 urtez eman zituen eskolak bertan, euskararen auspoari eraginez. Karmeldarra dugu euskaltzain arabarra, teologian eta filosofia eta letretan lizentzia duna. Euskararen Akademiak euskaltzain urgazle izendatu zuen 1971 eta oso 2008an. Urte hartan, euskaltzaindiak hautatu zuen Enrique Kennerren lekukoari oratu ziezaion. Handik gutxira, sarrera hitzaldia irakurri zuen Aramaion, bere sorlekuan. Euskaltzale guztiok gure egin dezakegun izenburua eman zion. Izan zirelako gara eta garelako izango dira. Euskaltzaindian era guztietako alorretan jardun du Patxik. Irakaskuntza, euskalduntzea alfabetatzea, euskalkiak, euskararen sustatzea eta abar. Onomastikari ere ekin dio bere ikerketa ibilbidean. Filologia erromanikoaren lizentzia eskuratu zuen 1974an, Aramaioko toponimiari buruzko lanarekin, Mitxelenaren zuzendaritzapean. Erretiroa hartuta dago, Bizkaiko Foru Aldundian itzultzaile izatetik. Lan jarduera horrek erlazio estua du hiztegigintzarekin. 5 taldearen sortzaietakoa izanik, nabarmen landu duen arloarekin. Adorez sortan hiztegi baliagarriak gauzatu dituzte. Oraingoz azkena, hiztegi praktikoa 3000 izeneko lanabez mardula dugu. Ale bat oparitu berri dit Patxik, eskuz sinatua, eskaintza eder honekin. Zure bizitzako ibilbidean hain garrantzitsua dugun egun honetan, bihotzez eskaintzen dizut nire azken lana. Mila esker Patxi, bihotzez estimatzen dizut. Natorren orain beste gai batera, hitzaldiaren izenburuak agintzen duen mamiraino iritsi aurretik. Zerbait kontatu nahi dizuet nire hizkuntza biografiaz. Uste dut hartarako abagunea dela.
Bilbon jaioan nauzue, bertan hasia eta hesia, euskararik etzegoen familia giroan. Atzera begira, amaren aitona bat genuen azken euskalduna. Bizente Aristondo Elgoibartarra Karrantza Aranera joan zen 19. mende ondarrean, Kadaguako burdinbidegintzan lan egitera. Dinamitarekin aritu zen Villaverde Turtzioz eta Karrantza Aranak lotzen dituen La Eskrita tunela irekitzen. Bizentek oso hurbil aurkitu zuen bere bidearen geltokia, ondoko El Suceso auzora eskondu zelako, Rogeliarekin. Gure amamak, ume denborako gomuta zuen, aitaren belaunetan eserita egoten zenekoa, otoitz liburu batetik irakurriz, euskaraz errezoan entzuten zion bitartean. Hala ere, oroitzapen lausotua zen amamarena, 5 urteko neskatoa zenean hil baitzitzaion aita, hernia estutze baten ondorioz. Aitaren familia adarretik ere ezkenuen euskararik jaso. Gure aita Gasteiztarra da, sortzez, eta aitita amamak bata Arabako Erriosako Ekora herrikoa, eta bestea Trebiñu konderriak mugakide duen Lagran herrikoa. Gazte-gazterik, atentzioa eman zidan euskal itxurako zenbat leku izen ziren Lagranen. Deigarria egiten zitzaidan ura. Nire ez jakinean uste bainuen sekula etzela euskararik mintzatu Arabako hegoalde horretan. Toponimiak erakusten duen bestelako errealitateak ordea jakimina piztu zidan. Zer nolakoa zen Arabako arbasoek ahomintzoan zerabilten euskara, noiztxu galdu zen. Garai hartan sortu zitzaidan euskal hizkuntzarekiko interesa eta motivazio horrekin. 15 urte edo, izango nituen euskara ikasteari nire kabuz lotu nintzaionean. Gure etxean etzegoen liburu askorik, orduko etxe gehienetan bezalatxu, baina zeudenen artean, zorionez, Xavier Peñaren euskal irakasbide laburra aurkitu nuen. Lan isilean ematen nituen ordu askotxo, bakarka, euskara nire ingurutik urrun imaginatzen nuen Basurtu auzoko etxeko gelan. Geroago jakin nuen gure eskailera bereko Meli auzokidea, amaren laguna, euskal poeta baten alarguna zela, alegia Gabriel, bere senarra, Gabriel Aresti zela. Batera eraman dut euskararekiko eta toponimiarekiko jakingura, eta jakin nahi horrek bereziki Arabakoa lantzera bultzatu nau. Bizitzaren bidegurutzetako batean, Trebiñu konderriko Saseta herrian errotzea erabaki genuen emazteak eta biok. 30 urte baino gehiago eman ditut hemen, eta auzotasun horrek erraztu dit bertoko historia linguistikoa ikertzea, batez ere toponimiaren bitartez. Eta hitzaldiaren muinera iritsi gara. Denboran atzera egingo dut gaian aurrera egingo badugu. Horretarako beste 2 arbaso aurkeztuko dizkizuet. Maria Landa eta Formerio Mesantza senar emazteak. Aitaren aldetik gure amamaren herenaitita amamak ziren. Formerio, 1759 urtean sortu zen Lagranen, eta berandu eskondu zen 57 urterekin. Aldiz, Maria, emaztea, 22 urteko neska zen, urrundik etorria. Gernikarra zen Maria. Mendatatik Gernikara aldatu berriak ziren gurasoen alaba. Eskontza akordio hori kokatu behar da Mandazainek Bizkaiko itsasaldeko Arraina, Erriosara eta Itzulian ardoa eta olioa Bizkaira garraiatzen zuten garaiko harremanen testu inguruan. Bermeo, Lekeitio eta Ondarroa itsasportuetako garraiobidea Gernikan batzen zen. Ondoren, Durangaldea pasa, Urkiola igo eta Arabako Ubarrundian barrena igarotzen ziren mandazainak. Gero, Trebiñu konderria zeharkatu eta
Lagran ondotik Errioxa aldera iristen ziren. Mendetako merkataritza bidea izan zen hori. Maria Landa, euskalduna zela dudarik ez dago. Areago, uste izatekoa da, euskeraz baino elekikeela 1786 urtean Lagranera eskondu zenean. Alakosea baitzen orduan Bizkaiko egoera soziolinguistikoa. Historiaren Akademiaren 1802ko hiztegian jasotzen denez, los más, exceptuando la gente culta, no saben otro idioma que el vascuence, salvo en las encartaciones y villas de Portugalete, Balmaseda y La Nestosa, donde tan solo se usa el castellano. Garai bertsuan, dokumentatuta dago Araban, emakumeen euskarazko elebakartasuna. Barrundiako Marieta herrian, 1783 urtean, bertako kontzejuak baiezkoa eman zion presbitero erdaldunari Elizako kapilautza hartu zezan, baldin eta abade zerbitzari euskalduna hartzen bazuen, bertako eliztar gehienak zaindu ahal izateko, especialmente las mujeres, que no saben otro idioma. Ze hizkuntza egoera aurkituko zuen Maria Landak Toloño mendilerroaren ipar magalean? Bazukeen gaztelania ikasi bitartean norekin hitz egin euskaraz? Trebiñu konderriko ekialderako ditugun datuek iradokitzen dute euskararen transmisioaren etena 18. mendeko lehen erdian zehar gertatu zela. Bere senarra Formerio euskalduna etzateken arren, bazeokeen artean aurreko belaunaldietako euskaldunik. Eta hausaz, euskaraz egin zezakeen Mariak adin handieneko Lagrandarrekin. Gainera, euskara hura ez zitzaiokeen nabarmen arrotza Gernikarrari, funtsean mendebaleko hizkera bidezelako. Toponimoek lexikoaren berri ematen dute oroar, eta neurri mugatuan bada ere, informazio nahikoa dugu jakiteko besteren artean, Barri, Baltz, Arets edo Elesa esparrukoa zela Lagrango inguru horretako euskara. Lagrango artzain ordenantzek argi izpi bat ematen dute euskararen egoeraz. Ordenantza horiek 1726 urtean egindako aldatze agiri batean iritsi zaizkigu, eta galdua da jatorrizko dokumentua. González Salazarrek eginiko transkripzioak hala dio. Que llamen a las ganaderías cada una por su nombre. Los bullerizos harán su reclamo en mitad de la calle real de esta villa, llamando Oquela, Oquela, Oquela. Y el pastor de los machos haga su reclamo Mandúa, Mandúa, Mandúa. Y el de los cerdos haga su reclamo Urdiac, Urdiac, Urdiac. Y el corderizo haga su reclamo Kurdiak, Kurdiak, Kurdiak. Okerra da, azken hori, biztan da, ardiak izan behar bailuke. Zein dateke akats horren zioa? Eskribauaren hutsa ote da, hitzaren esan nahia iluna zitzaiolako? Ordurako Lagrandarrek euskara galdua zuten seinale ote da? Gertagarriagoa iruditzen zait lehen ustea bigarrena baino. Arauzko testua da, ordenantza izaera duen agiria, eta halakoetan ez ohi da transkribatzen indarrean ez dagoen terminorik erabiltzen eztenik. Ez bederen zaharkitua dela ohartarazi gabe. Kasurako, hala diote Lagrango 16. mendeko beste ordenantza batzuek. Ordenamos que ninguno que no tenga 18 años cumplidos no sea recibido por ganadero concejil que en vocablo antiguo llaman belach. Nire iritzian, ordenantzetan hazienda biltzeko ageri diren dei modu horiek euskara ordurarte erabilia izanaren zantzu dirateke. Hala ere, badakigu, garai bertsuan, sartalderago, Urizarrean, etenda zegoela euskararen belaunez belauneko transmisioa.
Hiribildu horretan jaio zen Lorenzo Prestamero, ilustratu eta humanista, 1723 urtean. Eta bertakoak zituen, bai gurasoak, bai aitita amamak. Humboldt eruditoak Euskal Herrira egindako bidaia egunkarian jaso zuenez, Prestamerok ez zekien euskaraz. Humboldtek Gasteizen ezagutu zuen Prestamero eta gidari izan zuen Arabako gaietan. Aldiz, oso litekena da Lagranen Formerioren gurasoak euskaldunak izatea. Ama, Baltasara Martínez de Bergara bertakoa zuen, aita ordea Trebinarra, 1703 urtean Lainun sortua. Alde horretatik zetorkion Formeriori Ponte izena, santu hori Formerio Trebiñu konderriko patroia baita. Bere izenpeko ermita Pangua herrian dago. Tradizioak dio, bertan kutxa batean gorderiko burezurra San Formerioren dela. Jakizue, Formerio izena, baita Formeria aldaera ere, aski ohikoa izan dela Trebiñarren artean, eta erabilera gorena 18. mendean lortu zuela. Gasteizko Elizbarrutiaren artxibo historikoan, 1900 urtera arte, Trebiñu konderrian bataiatuta dokumentatzen diren Formerio guztietatik, 154 pasatxo, 18. mendekoak dira. Zer diren modak eta sasoian sasoiko joerak, gaur egun ordea, ez da ageri Formerio izenik Estatistika Institutu Nazionalaren emaitzetan. Toponimia ikerketak gehixeago argitu diezaguke Lagran eta Lainu inguruko egoera linguistikoa 18. mendearen hasieran. Izan ere, eremu geografiko txikiko toponimoak, hau da, gertuko espazio fisikoa, iturriak, muinoak, soroak eta abar izendatzeko direnak, tokian tokiko hiztunek sortuak izaten dira, edonon eta edonoiz. Horregatik, toponimia historikoak nabarmen laguntzen du eskualde jakin bateko historia linguistikora hurbiltzen. Intereseko datuak eskaintzen ditu. Euskarazko leku izenak dokumentazio historikoan sistematikoki itxuraldatzen hasten direnean, bertako hiztunentzat ulertezin bilakatu diren seinale. Belaunez belauneko transmisioa eten eta euskara komunikazio sistema bezala galdu den egiaztapena da hori. Arestian aipatu dizuet, gazterik harritu ninduela Lagranen, Amama Amaliaren jaioterrian, euskal itxurako leku izenak zeudela jakiteak. Ugariak dira gainera. Dokumentazioak frogatzen du 18. mende hasieran bere horretan erabiltzen zirela euskarazko izenak, itxuragabetze nabaririk gabe. Kasurako, 1725ko ordenantzetan, Las Lagunas de Zornostegieta lakua aipatzen da. Gaur galdua da izena beste asko bezala. Itxuraldaketa gogorrak gertatu daitezke toponimoa osatzen duten elementuak, hitzak, jadanik ulergarriak ez izateagatik. Esaterako, Lagran eta Trebiñu konderriko Lainu eta Basauri herrian arteko mugarriak berrikusteko egindako bizitan, 1760an, aipatzen da La Cumbre dodizen Bagacederra. Lehenago ere dokumentatzen da toponimo bera, 1606an, Lainuko agiri batean. Osaera gardena du toponimoak, bagatza, gehi eder, gehi artikulua, hau da, pagadi ederra. Orain, aldiz, kabezaerra esaten diote. Ohartaraztekoa da, Euskal Eremuko araba gehienean, fagus silbatikarako bago izan dela euskarazko hitza eta ez pago. Euskararen herri hizkeren atlasean pago hitzak Bizkai Gipuzkoetan duen edadurak besterik iradoki badezake ere. Trebiñu konderriko mendi gailurretako bat pagogan izenarekin ezaguna izateak pentsarazi dezake kontraesanean dagoela esan dudanarekin. Ez da horrela.
Pagogan izendapena ez da jatorrizkoa, baizik eta gaizki berreraikitako aldaera bat. Azken hamarkadetan kartografiaren eta mendi kataloguen bitartez zabaldu dena. Lehen elementua pago hitzaren itxuragabetzea dela uste izatean datza okerra. Uste ustela da, hala ere, funts dokumentalik ez duena. Inoiz ez da ageri pagogan agiri zaharretan. Palogan izaten da beti, gutxienez, 1808 urteaz gerostik. Trebiñu konderriko ekialdean agerikoa da gaur egun euskarazko leku izenen presentzia. Erditik gora dira oraindik, itxuraldaketak gora bera, jatorriz euskaraz sortutako toponimoak. Maizago eta osoago agertzen dira 18. mendeko dokumentuetan. Euskal izen arruntik ere aurkitu ohi da gaztelaniazko testuetan txertatuta. Paritza herriko adibide interesgarria dago Ensenadako Markesaren katastroan, 1753 urtean. Herriko eraikinen artean aipatzen da una cabaña dentro del pueblo dicen el garai para recoger las mieses en el agosto. Hau da, euskarazko garai hitza erabiliz gaztelaniazko horren ordez. Halakoak jaso zituen López de Gereñuk joan den mendean Voces Alavesas lanean. Garai ez dago bilduma horretan. Eta oraindik euskal hitz ondarrik bilatu daiteke Trebiñu konderriko lexikoan testu zaharrak arakatuz. Nekezago hiztunen ahotik bizimodu tradizionalarekin gertatu den austuragatik eta herri kulturaren galeragatik. Gogoan dut, Sasetan, adin handiko hiztun batekin bizitu nuen gertaera. Duela 30 urte izan zen. Bi teknikari etorri ziren Sasetara neurketa topografiko batzuk egitera. Eta hartarako jeep batean joan ginen laurok. Mendian barrena zenbait mugarri ikuskatzera. Oiga, galdetu zion teknikarietako batek. En estos montes tiene que haber tejos, ¿no? Herriko gizona geratu zen zer erantzun etzekiela, ez zion galdera ulertu. Le pregunta si hay agines por aquí, esan nion nik. Orduan azkar erantzun zuen. Sí, hay bastantes, sobre todo en la parte de Arangatxa. Aginitza bildua du López de Gereñuk, baina mendialdeko Apilaiz eta Aranera mugatuta. Kontatutakoak erakusten du Trebiñu konderriaren ekialdean ere erabili izan dela. Atzera eginez, 16. mendean aurkitzen dugu euskara hizkuntza mintzatua zeneko lekukotasunik Trebiñu konderriko ekialdean. Esaterako, 1519 urtean, Salinasko kondeak auzitara eraman zituen Lañuko herritarrak eta kontzejua. Zergatia zen, aurreko 4 urtean ez ziotela kondeari ordaindu Urizarreko balestariek, Las Cruces eta Goikogana basoak zaintzeagatik. Auziaren lekukoek deklaratzen dute balestari horiek Trebiñuko beste herri batzuei ere kobratzen dietela zaintza lana. Eta sari horren izena ematen dute. Bagasaria, que quiere decir en romance montanería. Jatorriz, txerriak elikatzeko pago eskurren gozamenarekin lotuta zegokeen bagasaria. Markizen, 1569ko mugarri bizita batean hala jasotzen da. En el camino que van los de Marquínez a Quintana, que se dice en vascuence Quintarabidea. Antzeko datu gehiago agertuko dira aurrerantzean, iturri dokumental gehiago aztertu ala. Eta ikuspegi osatuxeagoa lortuko dugu euskararen edapen historikoaz. Azken datuetakoa dugu Fernando Mayorak, Reino de Navarra, euskera, injurias, koplas, frases, liburuaren hitzaurrean labur aipatzen duena. Gaztelako armadaren soldadu baten aurka, 1558 urtean egindako prozesu kriminalaren berri ematen da.
Arkabuzariak Juan Pascual de Triviño gaitzizena darabil eta euskalduna da lekukoen deklarazioen arabera. Jakin goseak eraman nau, esku izkribu mardula zuzenean kontsultatzera Nafarroako errege artxibo nagusian. Pedro Uribarrenaren lankidetza eskuzabala izan dut horretarako. Pedro artxibozaina da ofizioz eta oroz gain laguna. Artikulu ugari plazaratu ditugu elkarrekin. Aitortzen dut, nekez gauzatu nitzakela hainbat lan dokumentuen transkripzioan lagundu espalit. Eskuizkribua irakurririk, jakin dut Juan Pascual delakoa Zangozako kartzelara eraman zutela Nabasko zen gizon bat hil izanaren akusaziopean. Gorpua gorde eta krimen zitala eskutatzeko gutun faltsuak helarazi zizkion alargunari. Senarra Galiziako Santiagora joana zela sinetxarazteko. Iruzur bera erabili zuen 7 urte lehenago, bere aita soka batez ito eta gorpua aitzulo batean jaurti zuenean. Bere amak 2 gutun jaso zituen. Ardura hori hartu zuen Juan Pascual gaiztoak, senarra bizirik eta Doneiakue bidean zegoela sinetxi zezan ama gaixoak. Gaizkin horren doiorkeriak aipatzea ez da hutsala. Beharrezkoa dugu tamalez, interesatzen zaigun historiaren aria jarraitzeko. Kasua da, hiltzaileak bere herria utzi zuela, justiziatik iesi, eta soldadu sartu zela. Zaragozan, jatorrizko izena aldatu eta Juan Pascual izen faltsua hartu zuen, bere arrastoa ezabatu nahian. Aleginak ere egin zituen nongoa zen eskutatzeko. Aitzitik, instrukzio judizialerako ezinbestekoa zuten errustatuaren identitatea argitzea. Prozesu kriminalak konpainiako soldaduen deklarazioak biltzen ditu. Horietako batek dioenez, luego que Juan Pascual se asentó en la dicha compañía, hacía como aquel que no entendía vascuence. Beste lekuko bati, Juan Pascualek esan zion Medina del Campokoa zela. Baina lekukoak ez zion egiantzik eman, viendo que hablaba bien vascuence. Horregatik, le tornó a preguntar de dónde era y le respondió que era de Treviño. Lope de Cegama izeneko soldaduak dio haberle oído decir que es natural de Treviño y otras veces de Greño, a una legua de Salvatierra, y que por lo que este testigo entiende de la lengua vascongada, le parece que su vascuence del dicho Juan Pascual es de hacia tierra de Amezcua y no de la parte de donde él dice. Juan Fernández de Yarzac deklaratzen du que Juan Pascual dice y habla muy bien vascuence, y tan bien como este testigo, y que en Treviño sabe que no se habla vascuence. Nongoa ote zen zinez harako Juan Pascual ura. Ikerketa aurreratua zegoela, Arluzea herriko 3 lekuko deitu zituzten Iruñera. Juan de Albaina, Juan Otxoa de Urarte eta Santiago de Arriluzea. Kartzelan, 7 preso erakutsi zizkieten, eta 3 gizon bera ezagutu zuten, nork bere aldetik. Aho batez adierazi zuten que el dicho hombre se llama Andrés de Arriluzea y no Juan Pascual, y que es natural del dicho lugar de Arriluzea. Puntu honetan lagako dugu istorioa. Oraingo jakin nahia ase dugu. Iuda ibaiaren goi arroan, 16. mendearen 2. erdian euskaraz hitz egiten zela jakitea izan dugu. Toponimia historikoak berresten du euskara hemen zegoela garai horretan, eta 18. mendearen erdirarte iraun zuela. Ez da falta adibide argigarririk. Sasetan kasu, egun erabiltzen den Arbitea, leku izena, 18. bukaeran ageri da lehen aldiz, forma horrekin.
Itxura aldatu aurreko forma erbitegia zen, eta gutxienez 1752 urtera arte erabili zen horrela. Oro bat, aipagarria da, Markiz eta Urarte arteko mugan, 16. mendetik dokumentatzen den Izasburua edo Izaspurua izena. Horrela ageri da 18. mendearen erdirarte. Hiztunentzat ulergarria zen seinale. Itxuragabetua azaltzen da lehen aldiz 1780ean. Gaur ere erabilia den Sanpurga aldaerarekin, balizko santu apokrifo baten itxura hartuta. Uste dut, Trebiñu konderriko ekialde gehienera zabaldu daitekela egoera bertsua. Marauriko eta Sasetako toponimian agerian geratzen da bi herri horietan euskal hiztunik bat zegokeela 18. mendearen bukaeran. Batean zein bestean ordurarte toponimoen 80 inguru euskaraz dira, itxura gabetze nabarmenik gabe. Gaztelaniazko filiazioa duten izen gehienak aldiz, 19. eta 20. mendeetako dokumentuetan ditugu lehenik. Guztiarekin ere, euskararen historia ez da berdin Trebiñu konderri osoan. Ikusi dugunez, Juan Pascual ezizenekoaren kontrako prozesu kriminalean lekuko batek dio Trebiñun ez dela euskaraz hitz egiten. Dokumentuaren testu inguruan ulertu behar dugu Trebiñu hiriburuaz ari dela, eta ez konderriaz oro har. Izan ere, lurralde honen sartaldeko muturrean ia ez dago euskal leku izenen astarrenik. Argantzon eta Bilaoka herrietan ez dago gaur halako toponimorik, Basondo eta Guzialde izan ezik. Biak Trebiñu konderriko mugapearen marran daude. Pangoan eta Burgetan ere ez dirudi euskararen arrastorik dagoenik 16. mendetik behintzat. Bai ordea hortik oso gertu. Dokumentazioaren argitan, euskararen gehienezko edapen historikoa Osilla Ladrera, Añastro, San Esteban eta Morgaz herrien lerrotik bidez joan, iparretik egora, herri horiek guztiak barne hartuz. Ziurrenik, 16. menderako galdua zen euskara mendebaleko herri gehienetan, eta galera Trebiñu hiribururaino iristen bide zen. Hiribildu franko handia zen, hau, harresiz inguratua eta muino gainean gaztelua zuela. 250 familia gune biltzen zituen 1556. urtean. Gauden Donepetri eliza honezaz gainera, beste 4 parrokia eliza zituen Trebiñu herriak. Ez dugu informaziorik konderriko hiriburuaren egoera linguistikoaz. Gehixeago dakigu Gasteizkoaz. Andrea Navallero italiarrak 1563 urtean kontatuta. En la ciudad de Vitoria se habla castellano, pero entienden también el vascuence. Y en los más de los pueblos se habla esta lengua. Uste izatekoa da, Trebiñuko mugapea inguratzen duten herri gehienetan euskara hitz egiten zela. Trebiñuko kontzejuaren artxiboan gordetzen da Libro de Bareamiento y Sexta Parte izeneko dokumentua, 1627koa. Konderriko herri bakoitzean lantzen ziren lursaiak biltzen ditu agiriak sarritan beren izenarekin, eta Valladolidetik etorritako eskribauak hainbatetan gaizki transkribatu arren informazio joria du. Ohargarria da, euskal izen ugari ematen dituela Trebiñurekin mugakide diren Arrieta, Azkartza, Bustu, Dordoniz, Golernio eta Franku herrietan. Bereziki nabarmentzekoa da, Trebiñu herriko mugapean ere badirela euskarazko izen ugari. Batzuk bizirik iritsi dira gaur arte, beste batzuk bidean galdu dira. Gaur egun erabiltzen direnen artean, Basaran, Basarte eta Basondo ditugu. Hirurek euskara garbian adierazten dute gaur soil eta gorri ageri zaizkigun mendiegal horiek zuaitzez estaliak zirela izena jarri zietenean.
Bertokoek darabilten beste izen bat berokia da. Haizetik babesteko tokia, alegia. Araban Zalduondotik Bernedoraino ageri dena. Euskararen herri hizkeren atlasak Nafarroan ere jasotzen du, Abarre gainean, Jaurrietan eta Meskiritzen. Gaurko toponimoen artean, Txamurraran dago. Lehendik dokumentatzen da, Samurraran, 1654an, eta Txamurraran, 1753an. Bigarren osagaia, Aran da. Eta lehenak, Samur, Txamur, izengoitia izateko itxura du. Gaztelaniazko tierno ezizenak deitura eman duen bezala. Bigarren osagai bera du gaur egungo Uñaran toponimoak. Lehenago ageri da Unaran formarekin, 1589an eta 1717an. Litekena da lehen osagaia Unai izatea. Jatorriz, Unanaran dateke eta ondoren aplologia fenomeno baten bitartez, Unaran, hau da, Behizainen arana. Borunbede da bizirik dagoen beste leku izen bat. Horrela eta Borunbide moduan ere bietan ageri da 1753 urtean. Lehen elementua latinezko molinumetik dator. Hortaz, errota bidea adiera du, eta hala da, Golernioko errotara baitzeraman bideak. Kanpas de Arpidia esaten zaio gaur herriaren iparraldeko leku bati, Gazteluko muino honen atzean. El camino que llaman de Arpidia, ageri da 1753 urtean. Osagaiak ardi eta bide dira artikulua gehituta. Leku izen gehiago, askoz gehiago, aipatu daitezke. Egungoak eta lehengoak. Hala nola El Río de Zabala, 1627an, Asua, 1753an, eta El Puente de Marikuzubia, 1773an. Baina nago aski lagin argia dela, ohartu gaitezen historikoki euskara ez dela arrotza hemen. Berezko hizkuntza baino. Eta ondorioz, Trebiñu konderria eskubide osoz euskararen herriaren parte dela. Trebiñu konderriaren historia linguistikoa, euskararen eta gaztelaniaren arteko harremanaren ezaugarriak eta kronologia idatzi gabe daude oraindik, zenbait aurrelan eginak badira ere. Ezin zitekeen nire asmoa izan halakoa gauzatzea gaurko hitzaldi xumean. Hala ere pozik nengoke aurkeztu ditudan datuetan eginkizun horretan lagundu dezakentxorik balego. Amaitzen joateko, azpimarratu nahi dut, hitzaldiaren izenburuarekin bat etorriz, euskara Trebiñu konderriko kultura ondarearen ezinbesteko osagai dela. Ageriko errealitate linguistikoa da iraganean ez ezik, orainean ere. Eskartzekoa da, Argantzon ikastolak 2003 urteaz geroztik aurrera daraman hezkuntza proiektua. Trebiñuko eskola publikoan aldiz, euskarak ez du tokirik. Ikastetxeko gurasoen elkarteak eta Trebiñu konderriko udalak urteak daramatzate euskarazko ikasteredua eskatzen. Baina gaztela eta leongo hezkuntza agintaritzatik ezezko erantzuna besterik ez dute hartzen. Goratzekoa da, halaber, Trebiñuko gutxizolo elkarteak euskararen sustapen sozialaren alde gauzatutako lan eskerga. Trebiñu konderrian eta Argantzonen euskarak gaur duen errealitatea ezagutzen dugu Eusko Jaurlaritzak eginak dituen azterketa soziolinguistikoei esker, Barrendegiko bi udalen eskariz. 5 urterik behin burutu da lana, 2002tik 2012 bitartean. Duela 7 urteko datuen arabera, bi udalerrietako biztanleen 22% elebiduna zen. Eta horrezaz gainera, biztanleriaren 17% elebidun hartzailea. Duela 7 urte. Eta zein da Euskaldunen kopurua gaur egun? Ez dago jakiterik.
Azken azterketa soziolinguistikoa 2017koa oraingoz egin gabe dagoelako Trebiñuko barrendegian. Halako moldez, non esan daitekeen azken azterketa soziolinguistikoak ez duela oraindik hartzen euskararen lur eremu osoa. Larria litzateke informazio etena ez zuzentzea. Hori gabe, euskara ikusezin bihurtzen zaigu Trebiñuko barrendegian neurri ohargarrian. Lausotu egiten da Gaztela eta Leongo administrazioaren aitortza ofizialik eta babesik bat ere ez duen hemengo errealitate linguistikoa. Hitzaldi hau bukatu beharra dut. Trebiñu konderriko euskararen zidor zaharretan ibili gara. Lehendik trazatutako bide horiek azken buruan orainaldira itzultzen gaituzte. Guk urratu ditzakegun bide berriak horizonte zabalekoak dira, hain zuzen ere etorkizunera daramatenak. Euskararen geroa, komunikaziorako sistema bezala, hizkuntza sistema bezala, euskaldunok erabiliz ematen dioguna izango da, baita Trebiñuko barrendegian ere. Eskerrik asko, jaun Andreok. Eta jarraian, barne erreglek agintzen duten bezalaxe, Patxi Salaberri Euskaltzain Josu jauna, zuk duzu hitza erantzuna emateko Robertok egindako hitzaldiari. Zuk duzu hitza. Agintariok, euskaltzaindikideok, jaun Andreok, egunon. Bigarren aldiz, egokitu zait euskaltzain berri baten sarrera hitzaldiari arrapostu egin beharra. Oraingo honetan Bilbon sortu, baina aspaldizko arabartu zen Roberto González de Viñasperi erantzun behar diot. Nola da kontua? Enekien arrasongi. Azkenean ark nola nik ere ala egitea erabaki dut. Laburrago hori bai, ala berreta. Uste dut, euskal izenek ekarri gintuztela euskararen mundura, bai Roberto eta bai ni. Adin bertsuan gainera, 15 urterekin. Bestalde, gauden inguru hau eta ni sortu nintzen herria, usue, irudiak dira alderdian hitzetarik. Eta batez ere, hizkuntza historiaren aldetik. Biak egon baitira, luzaz, euskararen eta erromantzaren arteko mugan. Trebiño alderdiak eta Arabak oroar, gaztelania sortu zen eremuarekin mugatzen du. Usu aldeak aldiz, lehen Nafarrera Aragoiera eta egun, bigarren osagaiak kenduta, Nafarrera deitzen den horrekin. Baina Aragoiera mintzo zen alderdia urran zen beti ere. Robertok bere buruari egiten zizkion galderak eta nik neureari egiten izkionak ere paretsokoak dira. Nolakoa zen hemengo hizkera, non zegoen hizkuntzan muga, noiz txulekutu zen euskara hemendik. Horren berri testuek eman diezagukete, testuri baldin badago behintzat, baina horiek gehienezkonetan han hemen agertzen diren predikuak, usaian kontu zibili beharrak izaten dira, eliz gizonek bestek egindakoa baliatzeko joera izaten baitzuten. Orain ez dakit. Horren erakusgarri da, adibidez, Xurio Lapurtarraren Jesu Kristoren imitazionearen kopia bat, Usueko Elizako liburon artean egotea. Seinale txarra ere ez da, iparraldeko euskara egokituxea, segurazki, Usuen erabiltzeko modukoa izatea. Euskara ikasten hasteko eskuliburua bana izan genuen Robertok eta nik, hori bai. Robertok, erranduen bezala, Xabier Peñaren euskal irakasbide laurra erabili zuen, eta nik berriz Joan Oñatibiaren metodo de euskera radiofoniko. Irratirik ibiltzen ezpanuen ere. Oroitzen naiz, hola hitza agertzen zela fabrika erranaiarekin, garbizale joera pixka bat bazuelako,
Eta ez da harritzeko, garai hartan, tartaria, salaberritar, eta kontu guzti horiek, hoien aldia igarota ere. Bestalde, gibelera begira, Robertoren arbasoak lagrandarrak eta Gernik aldekoak ziren, aitu dugun bezala. Nireak uxuetarrak, amaren aita salbu, Leonzio Zaratik izalbu, ura oletarra baitzen, orbai bartarra, ondokoa hori bai. Enekiena eta Peio Monteano hori esker ikasi duena da, gure salaberri deitura Zuberoatik etorria dela. Denbora hartan, Sorjoeta zen Sohitatik edo inguruetatik, 1600 aire horretan. Segur ere ez dakit, auzibide batean, prozesu batean, ageri den salaberri deitura hori, Pitilasen, jabe alegia, Pitilasen bizizelako, sasoi hartan, Uxioko auzoa zen Pitilasen. Kontua da, Uxioko dokumentazioan, 1629an ageri dela lehen aldiz salaberri deitura. Eta Karraskoren lanari esker badakigu 14. mendean olakorik ez zegoela. Nik etorkiz deitura Baxena Bartarra zela pentsatzen duen. Zaraitzorrek beste aldekoekin harreman usuak izan dituztelako eta haien altxobide edo ardibidea guretik igarotzen delako herriberarako bidean, baina ez nonbait. Sohitarra Joanes de Soroeta Izalaberri zen, Artxaikoa, Elkanokoak dio moduan. Haren erdia naia edo anaia erdia, bietara erraten baita, Pitilasa bizitan etorritako Oliver de Soroeta zen. Hain segur, egun, Añarbeko egiten den salaberria etxekoa zatekeen Joanes. Orain bederik beste salaberriarik ezpaita dakigunez Sohitan. Euskararen aztarnei dagokionez, Uxuen, esaldi hau daukagu, 1581, ez du halakorik egin. Esaldi txori, eta gero, 1588an, alkabuz aldi bat, agertzen da, eta gero, ondoko pasarteño hau. Arkabuzaz ez diot arkabuz hau emanen, ez date gure probetxu arkabuzetara etorri bagaitez. Bigarren pasarteño honetan, interesgarriena da, Sohitatik, Pitilaz eta Uxuren arteko mugara bizitan etorritako Oliver de Soroeta izan zela, Uxutarrek elkarri euskaraz errandako hitzen transkribatzailea. Hau da, notarioari eman diktatu zizkiona. Aintzatarbedi bestalde notarioaren izen deiturak Fauste de Oñati zirela, Oñatiarra sortzez zalantza handirik gabe. Horixe da benetako euskara batua. Ikusten da euskal hizkerak orain baino hurbilago zeudela bata bestetik eta elkarri ulertzeko arazoak ere gutxiago zirela. Euskara galdutakoan, jendeak egiten dituen euskal toponimoen egokitzapenak biziro interesgarriak dira, baina ez da hau ez lekua ez unea olakoetan hasteko. Bakarrik, Jimeno Juriok biltzen dituen Nafarroko bi aipatu nahi nizkizueke. Lehenbizikoa, Astraingoa da, Iruñerrikoa, eta bigarren ere bai, Gatzarrikoa da toponimoa, oinarria Gatzarria da, aziendei gatzamateko harria, eta hori Astrain herrian Katxarrikos bihurtu da gaur egunean, eta bigarrena Itzazendeako Otxobi herrikoa. Hor, jatorrizko San Miguel Agerri, berez San Miguel Santutegia lehenbiziko aldiz ikusten den tokia, gaur egunean San Miguel Agarro bihurtu da. Eta Jimen hori esan ziotenez, San Miguel Agarro, de allí se ve tan cerca San Miguel que parece que lo coges con la mano. Por eso se llama San Miguel Agarro. Toponimiari lotuz, eta Roberto aipatu duen berokiren harira, azpimarratu nahi dut gauza batela Euskaltzaindiaren atlasak dioena, eta beste bat toponimiak dioena, naiz ez diren inolaz ere elkarren aurkakoak, elkarren osagarriak baizik. Erran nahi dut, beroki hitzak eremu zabala hartzen duela Nafarroan. Aipatu atlasak bakarrik mezkiritzen ahorre gainean eta jaurrietan bildu bazituen ere, Robertok adierazi duen bezala. Konparaziorako, Arabako mugako ameskoan berokiko egia dugu Zudeirin, Egoa berokia oraindik bizi dago Zaren, Egoa berokia eta Egoa berokikoa honik daude Iruñerrian, baita ipar berokia eta ipar berokikoa ere. Burundan berriz, Arabako mugan, ipar berokia dugu egun Olatza gutian, eta gero berago ere, gure alderdian, Lergako agirietan, Epaizko eta Uxioko mugan,
txutxu berokia edo txutxuko berokia ageri zaizkigu, erdarara abrigo de txutxu iraulia. Baita arrakoa beroki eta jaundone petri berokia ere. Lehena oraindik bizirik, ondarrekoa dokumentazioan kausitua. Erkabedi hau, Erroibarko eskirozko berokia eta eskirozko ospelarekin. Toponimiak euskara galduen alderdietan gauza nolatzu ziren ikusteko aukera ematen digu. Arriskurik handiena, seguruenik sinkronia desberdinak alderatzean eta nahastean dago. Zer nahi gizaz, interesgarria litzateke, aipatu beroki horrek, bestetako berogi eta beloperekin, eta belope hau Txomin Pellenek biltzen du, bere orain urte batzuetako artikulu batean, pixka konparatzea, bakoitzak ze eremu geografiko hartzen duen ikusteko. Roberto aipatu duen baso hitza, basarana, basartea eta basondo aipatu ditu hemen Trebiñon, horren eremu banaketa zein izan den ikusteari interesgarria litzateke. Ez erraza, baina bai interesgarria. Nik erranen nuke Nafarroaren erdialde ekialdean oian ibili dela gure hizkuntza bizirik egon den azkeneko denboretan. Badakit baso eta oian beti ez dira elkarren adirakideak, baina luzai den adibidez, etxe eta bazterretxe bakoitzak duen basoari oian erraten diote. Oian ez da bakarrik mendi zuaitzez estalia edo baso handia. Hau aipatzen dut, Nafarroko erdialde zabaleko toponimian gehienetan oian daolako. Bonapartek ere oian jaso zuen Garesen, Elkanon, Oltzan eta Goñin, hau da, Iruñaren inguruko alderdi zabalean. Era berean, Ana Etxaideren El Euskera Navarra enkuestas lingüísticas liburu hartzen badugu, ikusten dugu gaztelaniazko boske errateko izabatik, erronkari bartik hasirik, oian edo mendi ematen zutela berriemaile ia guziek. Erdaraz monte oianare bada. Salbuespenak lakuntzako banuen malkorrea bitxia, bakeiguko banijoa basoa eta ziordiko banijoa basoa dira. Azkeneko bi hauek Arabako mugan den Burundako herriak ongi dakizuen bezala. Azken datuak bat heldu dira Arabako mugako Lanaibarreko Narkue herrian, basora bidegaina eta Aranbereko Iribarrin, Ulibarrin, basabazterra aurkitzearekin. Baita Donestebe iguzkitzako Barbarinan, Los Arkos ondoan, basagaitza eta basalde izatearekin ere. Usuen ere, beste muturrean, baina euskararen baztergunean beti ere, basandia dugu bizirik oraindik. Eta ez da segulan oianik ageri. Ondoko oibararaneko herrietan ele horixe, hau da, oian, azaldu arren. Nola nahiko gizan, kontuan arbedi, basaburua, basabiruia, franko edatua dagoela eta egon dela. Eta ez dago zalantzarik hor baso dugula. Nafarroko herrialde ekialdeko toponimian bestalde, basore lekukotzen da. Eta ez bakarrik basasagarraren erakoetan. Hortaz, irudiluke, baso zela lehengo hitza eta baso eta oian, edo baso eta oian batean ibiltzen zela, eta gero toki batzuetan baso aukeratu zela, eta bestetan oian. Naiz toponimiak berak, basasagar edo hauntz basaren modukoek garbi adierazten diguten lehenago baso ere ibiltzen zela, azken mendeetan eta egun hitza erabili eta erabiltzen ez duten tokietan ere. Honelako bereizketa eta nabardurak zenbaitentzat garrantzi gabeko kontuak dira, testuetan agertzen ez badira. Nik ongi dakit gauza bana direla onomastika eta euskara arrunta, baina ongi dakit baita ere toponimian edireiten ditugun gauza asko, euskara bizirik egon den azken denboretako lekuan lekuko hizkeraren ezaugarriak direla. Orain ikusi dugun bezala fidagarriak lurrari atxikirik daudelako. Eta aintzat hartu behar liatekeela, hainbatean zeurik. Bai Araban, 7. alaba, Gorkakenerren kantuan, eta bai Nafarroan, zenbagarren haute da, lehena zeurik ez. Buratu aitzin, Robertok eta Pedro Uribarrenak, 2016ko artikulu txiki batean, ukitzen duten hitz bat aipatu nahi nuke. Euskaltzaindiaren hiztegian ez da isasi hitza biltzen, baina bai orotarikoan. Honetan jaro adiera ematen zaio isasi hitz horri. Gaztelaniazko hitz horrek, raeren hiztegian arabera, Mancha espesa de los Montes Bajos da, eta Araban, oker espanaiz Araban, aritz txikia. Orain ordea badakigu isasi edo itsasi beste zerbait ere bazela.
ikusi Aragonek 2009ko lan batean zer dioen. Eta uste dut ez duela erabat ongi ematen definizio, baina, bueno, hola dio. Los isasis, también denominados yaras o igarzas, eran terrenos forestales recién cortados, que eran adehesados por un periodo no menor de 2 años, para evitar la entrada del ganado y posibilitar el crecimiento de los árboles. Hori, bateratxu dator, Jose Luis Erdosiak, Nafarroko Sakanako Etxarriaratz herriko dokumentazioan bildu zuen, 1917ko Askol Itxasirekin. Honela dio testuak, aspaldiko erdara da, 1917koa. Que es verdad que el dicho término y enderecera de Usuar, gaur egunean Utsubar da, tiene por otro nombre en vascuence Askolitxasi. Y para sí tiene, por cierto, este testigo que el otro nombre de Askolitxasi se le dio y tiene porque es de esa boyeral. Y porque Askolitxasi quiere decir cosa vedada en todo, que aún no dejan cortar árboles ni hacer madera. Badator, baitare, Roberto eta Pedro, Domaikiako dokumentazioan jaso zuten 1730ko Askorisasi elearekin. Horrela diote, no puede entrar ningún vecino de dicho valle a cortar ni llevar leña ni para su casa ni para vender a la ciudad de Vitoria, sino tan solamente pueden entrar los ganados a pastar hierbas y beber las aguas, sin que tengan otro derecho alguno sino a lo referido, por ser Askorisasi. Eta gero, hola segitzen dokumentuak, son ejidos públicos que solo tienen la jurisdicción los demás lugares del valle de aguas y hierbas en los que llaman Askorisasi. Gauza bera da, biztan da, Arinek, Juan Arin, jaunak, Ataungo agauntzan bildu zuen Aizkol Isasi aurkintza izena. Ez da gero berak ematen dion etimologia bestelako izan, eta okerran ere ustez. Horrelakoak, nire itzian, harribitxiak dira, ezin bazter ditzakegunak. Egia da, hiritarrok ez dugula itsasi edo Aizkol Itsasi egunero ibiliko, baina hori beste amika hitzekin ere gertatzen da. Beste enbeste liteke adierakide edo dituen debeku eta betatu hitz toponimian ezagunez. Eta bukatzeko, nire goresmenak, Roberto, onomastika arloa izugarri polita da, badakizu, lantegiare ikaragarria da euskaltzendian. Baduzu non josta, etzera lanik gabe egonen, bibeso gurutze, asperturik. Beraz, akademiaren leloak dioena errepikatu beharko dizugu. Ekin eta jarrai, eta eutsi goiari. Eskatu behar diot Sagrario Aleman Euskaltzaindiaren zuzendaritzakideari, ona urreratzea eta Roberto hartzea. Robertok egingo gai du, gu guztiok lekuko garela, zina. Euskaltzain oso zere izango zarela, leiala. Euskaltzain berriak, Euskaltzaindiaren xede eta liburuei eta Euskaltzain izateari dagozkien eginkizunak, zintzo eta leialki beteko dituela hitza emango du eta geroago, Euskaltzain osoaren domina, diploma eta ikurra jasoko ditu Euskaltzain buruaren eskutik. Seguidamente el nuevo académico se comprometerá a cumplir fiel y lealmente la finalidad y los objetivos de Euskaltzaindia y las obligaciones propias de los académicos y académicas. Y después recibirá de manos del presidente de la Real Academia de la Lengua Vasca Euskaltzaindia la medalla, el diploma y la enseña que se les entrega a los y las académicos de número. Hauxe dio diplomak. Euskaltzaindiak Roberto González de Viñaspre jauna, Euskararen alde orain arte egin dituen lanen esker erakutsiz eta gerokoen pizgarri lankidetzat hartu du. Trebiñun 2019ko maiatzaren 4. Beteko ditudala neure hitza ematen dut. Eta hala izan dadila, eta horren testigantza gisa, hemen duzu alde batetik diploma, bestetik zure
hain zuzen ere pina, eta bestetik zure ikurra. Beraz, zure ikurra, gure goresmenak, eta utzi hor, nahi baldin guzu edo hemen. Bai? Bai, ahaztu zaigu. Ez, ahaztu zaigu egin, hain zuzen ere utzi dugu azkenerako. Hemen duzu, hain zuzen ere. Benetakoa, benetakoa, aurrerantzean euskaltzain oso zara, eta adizkidetasunezko keinu baten bidez, hain zuzen ere besarkada bat elkarri eman. Eta jarraian, beste euskaltzain oso guztiei gonbitea luzatzen diet, adizkidetasunezko keinu hau, keinu berbera egin diezaioten, berbera edo antzekoa, euskaltzain oso berriak. Jartzeko, ez da? Eskerrik asko, txomi. Nahiago, horrela. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Oinedara. Segi. Gero ingo dugu talde argazkia, orain eseri. Jakizue gaurko ekitaldiaren kronika irakurri eta argazkiak ikusteko modua izango duzuela Euskaltzaindiaren webgunean, euskaltzaindia.eus elbidean. La crónica de la jornada de hoy, así como algunas de las fotografías tomadas en el acto, estarán disponibles en la página web de Euskaltzaindia, euskaltzaindia.eus. Beraz, ekitaldi akademikoa hemen bukatu da, orain oroigarri eta oparien txanda dator, eta Trebiñuko alkate Andreak udalbatzaren izenean oroigarria emango dio Robertori, eta gero Euskaltzainburuaren azken hitzak entzun baino lehen Gasteizko Kantaberri abesbatzako aurrak etorriko, nagusiak uste direla azkenean, nagusiak etorri zaizkigu eta kanta batzuk eskiniko dizkigute. Beraz, Trebiñuko alkate Andrea eta Roberto gurreratu mesedez eta oroigarria hola jasoko duzu Trebiñuko alkatearen aldetik.
Mila esker zuei, mila esker nola ez kantu berri abesabatzeko kide guztiei, benetan zoragarria. Batez ere boga-boga, Mila esker Elixari, mila esker Miguel Ángel Parrokoari egin zuzen ere gaur errestasunak eman dizkigulako ekitaldi hau hemen egin ahal izateko. Mila esker nola ez, alkate anderea, eskualdetako burua guztioi, eta Euskaltzain oso berriari goresmenak, zorionak, eta orain nahitaezkoa izaten denez, argazkitsu bat atera beharko duzu Euskaltzain oso guztiekin, beraz, urreratu zaitezte orain bai tokatzen delako argazki hori ateratzea. Eta bestiontzat, pixkanaka joango gara kontuz plaza aldera, eta han izango dugu partekatzeko guztion artean gaurko ekitaldiaren ondorioak. Mila esker, benetan, eta urrengo batera arte. Mila esker.